Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon! Koroarik gabeko erregin honek ongi etorria ematen dizue. Gaur Inigo berandu etorriko da. Beraz, bitartean, bi urrikeriak egingo ditugu. Eta asteazkenero bezala, hemen nago, musika jartzeko. Baina aitortu behar dizuet, ez duzula behar. Tolosara iritsi eta kalean musika daukazu, Bai, izan ere gaur errege magoak omen datoz. Dirudienez, Euskal Herriko hiri batzuetatik bire egingo dute gaur arratsaldean. Tolosan, Tafaian, Barakaldon, Santurtzin, Zornotzan, Irunen, Lezon, Donostian, Iruñan eta Gasteizen ume eta ezain umeek erregeak ikusteko aukera izango dute. Badakizu mago hitza farsiko magu uxia hitzetik datorrela? Ora? Izarrak aztertzen zituzten apaiza komentziren magu uxak. Ni naiz apaiza, baina gau asko eman ditut izarri begira, bai. Egun batean bilakatu zen bizigai, hau txartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atxedenik hartu gabe, lana egina. Gaztiur txikitan zerrenda luzea egiten zenura olentzero eta errege magoentzat. Txikitan? Egun hauetan badaezpada ere egin dut, eskatzeagatik ez da zer gertatzen, ez da? Tira, eskarien zerrendaren ordez desioen zerrenda egin dut. Apeta handiko emakumea naiz. Bota, irratiaren magiari esker agian egi bihurtu ditzazkegu. Eta ez pentsa, nire desioen zerrenda beti presi izaten dut. Hasteko idatzi dudana da bidaia. Bidaiatu egin nahi dut. Parisa joan nahi dut. Zer ote du biri horrek? Egun aproposa da gaurkoa joateko. Gaurko egunez inauguratu zuten Paris hirian Opera Garnier eraikina. Bederatzigarren barrutiko eraikinik ikusgarrienetakoa da, 11.000 metro karratu ditu, eta 2.200 ikusle inguru eta 450 artistentzako estenatokia dauka. Zutabeak, marmolez egindako frisoak, greziar mitologiako jainkoak irudikatzen dituzten estatuak, belusez urre koloreko ostoz eta ninfaz apaindutako paretak, 6 tonatik gora pixatzen duen argi armi arma... Goiuri. Bai. Nahikoa da. Stendhal sindromea jota gaixotu egingo zara bestela. Muxuen ondartzan Notre Dameko plazan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan, hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik. Hala ere, Goiuri, desioen zerrenda egiten hasiz gero, Paris nahiko bertu dago. Ametsan diagoak eduki beharko genituzke ez? San Francisco adibidez. Bai, entzule batek dagoeneko esan didugu, Paris baino London gehiago gustatzen zaiola. Abida. Baina San Francisco aipatu duzu eta bai, gustatzen zaitidoia hori. Izan ere, gaurko egunez, 1923an Golden Gate zubia eraikitzen hasi ziren San Franciscoko badian, Kalifornian. Lehen mundu gerraren ondoren, errepidezko trafikoa San Franciscoko badia inguruan zazpikoitu egin zen. Eta beraz, ferri sistema etzen halako hazkuntzari erantzuna emateko gai izan, eta horregatik zubia eraikitza erabaki zuten. Inauguratu eta 3 hilabetetara pertsona batek bere buruaz beste egin zuen zubian, eta ordutik askok erabaki bera hartu dute. Baina askoz gehiago izango lirateke Golden Gate Angels taldearen eskuartzerik gabe. Egunero, Angels deituriko voluntario talde bat zubira joaten da, bere buruaz beste egiteko intentzioa daukaten pertsonekin hitz egitera. Streets paved in natural pearl, ain't no angel with a harp coming singing, leastways not that I know of in this world.
Izu, Golden Gate zubia pelikula askotan agertzen da. Vertigo, Superman, Godzilla, Inside Out. Zure desioen zerrendan ez dago zinemarekin erlazionatutako zerbait? Tira, oso azalekoa izango dago, baina bai, beti desiratu izan dut abesteko ahots politia dukitzea. Dutxan abesten dut, baina horrez gain naiz kapaza afinatzeko. Eta abesten jakingo banu Bradley Cooperekin batera A Star is Born pelikulan abestea gustatuko litzaidake. Ze iruditzen? Ondo. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing. Beira, kasualitatez, gaurko egunez jaio zen Bradley Cooper, Estatu Batuar aktore, zinema zuzendari eta ekoizlea. The Hangover pelikularekin egintzen ezagun, eta gerora kritikak goraipatutako film asko egin ditu. Silver Linings Playbook, American Sniper, American Hustle. Eta nola ez, esan bezala, A Star is Born, Lady Gagarekin. Guztira, Oscar serietarako 8 izendapen jaso ditu. Eta zuk aipatutako filmeko Shallow abesti honi esker, Grammy sari irabazi zuen. Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing Bengañak igozen abestera. for change. And in the bad times I fear myself. I'm of the deep end, watch as I dive in. I'll never leave the ground. Baina inekizu, hain musikale izan da, ez dakit. Zuk musikarekin errazionatutako desioren bat izango duzu zerrenda horretan, ez da? Bida, nik beti izan dut musikatresnaren bat jotzen ikastea. Beti jarri etori zerrendan, kontrabaxu adibidez. Gaurko egunez zendu zen Charles Mingus, Estatu Batuetako jazz musikagile eta kontrabaxu jotzailea. Mingusek berezko estiloa sortu zuen, musika beltzaren, tradizionalaren eta herritarraren elementuekin, eta abangoardiako jazzaren aitzindari bihurtu zen. Bere bideoak ikusi ezkero, agian jotzen ikasi dezakezu. Ostras, Goiuri, ez dira zu erronkan bakala jarri, entzun pixkat. Aizu, eta metxen zerrenda horretan idatzi duzu Jose Marti poetako batarraren 3 egin beharrak? Ze 3? Zuhaitz bat landatu, liburu bat idatzi, eta haur bat izan. Zuhaitza landatu nuen eskolako ekintza batean. Eta oraindik ez daukat aita izateko desio handirik. Liburua badaukat bat, aldatu ezaket bigarren liburu bategatik desio hori? Bai, noski. Baina inspirazioa berdet. Gaurko egunez jaio zen idazlerik badaukagu? Bai. Aipatuko bat, mesedez? Bai, adibidez Umberto Eco, italiar idazlea eta intelektuala. Erdiaroan, semiotikan, filosofian eta kritika literarioan aditua. 1980an Il nome de la rosa, arrosaren izeneko eleberria idaztagatik ezaguna da. Bale, baina idaztekotan liburu motzako bat egingo dola uste dut. Bai, ziur. Uste baiet. Zer eros dezake. Bigarren eskuko liburu hartu eskutan. Baina, kizu bene-benetan zer dago nire desioen zerrendan? Bota. Lagun guztiak elkartu alizatea, eta bazkari goxo-goxo egitea sagarrotegi batean. Ni horrekin posposik. Espero desio zerrenda hortan ez, baina sagarrotegiaren zerrenda hortan nire
egotea. Noski, esan dut, lagunak elkartu eta bazkaltzera. Ba ez horratik, esan dut, hortxe nahi etela. Vale. Eta, adibidez, datorren astean, urtarrilaren 12an, Sagarrotegien denboraldiaren irekiera ekitaldia ingo dute. Epa! Astigarragako gurutze eta Sagarrotegian izango da, eta amak taldea izango da, txotxa irekitzez arduratuko dira. Eta azkena da? Azkena da. Joan gaitezke. Bai, saio hortik egita. Baina badugu garaia ametsen munduan murgiltzeko. Gaurkoan zer dugu? Ba, doinetatik aratago tartean, Iruña astiz, Arkakuxo elkarrizatu dut. Bera abesti kutxunenak zein diren kontatzeko eskatu nion, eta uste du zerrendak harritu egingo zaituztera. Ikusi dut bai, bera trenean dabilela eta ez gaituela ondo entzuten, baina... Arkakuxo, zure sekretuak ezagutuko ditugu. Xebea. Baina horrez gain, zinemari ere helduko diogu. Donostia zinemaldiaren 70. urteurrenari eskainitako omenaldia izango da gaur abiatuko duten Nosferatu ziklo berria. Berazkuk, Josemi Beltranekin hitz egingo dugu, eta ea zer kontatzen digun honen inguruan. Primeran. Eta Amaterra taldea ezagutuko dugu. Bere lehen diskoa aurkeztera etorriko dira, Eter izena du. Amaterra, Eter, Lurra, asko disfrutatuko dugu natura doinuekin. Ba orduan, has gaitezen. Nola da, beti inogok esaten du eta nasto egingo naiz. Bio batera? Edo zuk? Biok batera. Vale. Urtarriak 5 ditu eta asteazkena da! Zuekin, egunero kamiseta berri bat ekartzen duen lankidea, Iñaki Lasaetura. Arratsaldeon! Zuekin, beti leku guztietara berandu iristen den... ez, klaro, ez dago, Ez, berandu dator. Eta ni goi hori ez eizaran dian hau zuen. Lord, I just don't care if you've got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough, and things go wrong no matter what I do. Now and then it seems like the life is just too much, but you got the love. Ba, esan bezala, urtarriak 5 ditu, eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, bigarren kafeak 310, eta numerologian adituek diote zenbaki hori oso ona dela. Ez dakit zergatik, baino oso ona omen da, edo hori esan ditxoritxo batek. Beraz, ongi etorri. It's real. You got the love. You got the love. You got the love. Arratsaldeko 4 eta 14. Honek ere numerologiako aditu batik galdetuz gero, ba, ez dakit zer esan nahiko duen, baina, bai, badakizu zer esan nahi duen? Zer? Maite dutetan murgiltzeko unea iritsi dela. Primeran?
Prestatu duzu? Bai, beti bezala. Ora, bota. Ni hasiko naiz? Vale. Bai. Dazkat gaur, bi maite dut, gai igualarekin, kontrajarriak dira, baina bi maite ditut. Ui, eta hori nola da posible? Oantxe esplikatuko, nik maite izan dut beti, eta maite dut oraindikan, edari bero bat hartzen dezunean, izan kafea, izan tea edo zerbait, katilua berotzen danen, eta eskuak bero eta goxo dazkazunean edari horrekin. Baina, orain dela gutxi oparitu didate, kafea Kolombiatikan bidali didate, eta bidali didate katilu batekin. Eta katilu hori, hotz mantentzen da, zure eskuetan. Ez da heldulekurik, zerraroa, heldulekurik ez eukitzea katilu honek. Kontua da, zuk edari beroa botarren, kasu honetan, kafea, oparitu didaten kafea, katilua hotz mantentzen dela, eta orduan sentsazio hori ere gustatzen zait. Orduan gustatzen zait, katiluan berotzea eta eskua goxo ukitzea, eta gustatzen zaite bai, katilua ez denean berotzen, eta fresko da honean, naiz eta barruko daria beroa hon. Orduan bastakit, hori da. Kontrajarria da, bai. Gustatzen daizkit, eta batek ez du bestea kentzen. Ulertu dut. Galdetzen dut hemen ze katilu klase den, gorka galdetzen zen digu. Katilu normal eta korrente bada. Ez dakit ze materialez eginda dagoen, egia da oso harina dela, eta ez nuke jakingo esaten. Begiratuko detondo ea katiluan ipurdian edo era jartzen duen ze materialetan dagoen, eta horrengo azten komentatuko, Bai, eta gero kontatu. Eta Arkakusok ere bidali digu bere maite duta zer dio hemen. Nire maite duta da, edo izan zen, Lasak, gaurko elkarrizketa horretik duela 8 urte bat elkarrizketatu ninduela deskubritzea, Bai. Nik hau benekien? Sekretetxo bazen, kontua da Arkakuso, Iruñe unibertsitate ikaslea zenean, unibertsitate mugimenduko kidea zen, eta ni egunkari baten lanean nengoen, eta ez ginen geratu ze greba izango zen, greba baten arira edo, niri pasazioaten Iruñeren telefona, kontaktua, hitz egiteko berarekin, ikasle mugimenduko eragile batekin hitz egiteko, eta beha zen bozera maila momentu horretan, eta hortxe, elkarrizketa egiten egin bitartean, kontatu nion. Aizu, badakizu nioen dela 6-8 bat urte inizula garzeta? Eta sorpresa jasozun, eta, bilok paren genuen momentu horretan. Ze ona. Bai. Baina zure maite duta faltzegu. Egia da. Bidan ere maite duta da, eta abesti hau da nere maite duta. Ez abestia, zehazki, baizik eta telesail zar bat ikusten duzunean, eta aztuta zenuen abestiak berriro entzuten dituzunean. Ni ari naiz telesail zar bat ikusten, eta Robin abeslariaren Dancing on My Own abesti hau agertzen da une batean. Are gehiago, Robin bera agertzen da telesailean abesten, eta abesti hau aztua nuen eta asko gustatzen zait. Beraz, hau da nere maite duta, eta saioarekin jarraitu horretik, abestia oso sorik entzungo dugu. Perfecto. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Ba, esan bezala, bai, urtarrilaren 5 da, eta erregeak aipatu ditugu, Bai. baina Meltxor, Gaspar eta Baltasar ez dira gaur Donostiara iritsiko diren hirukote bakarra. Gaur, beste hirukote eztabaidagarri bat iritsiko da Tabakalerara. Eztabaidagarria. Bai. Amélie Eli, Georges Manda eta Felix Leka. En tête et les amoureux du sol. Zinemazaleek ondo ezagutuko dituzue izen horiek. Jacques Beckerren Casque d'Or maisulaneko protagonistak baitira Amélie, Georges eta Felix. Eta gaur, pelikula horrekin emango diote hasiera Nosferatu ziklo berriari Tabakaleran. Zinemaldia 70 izenarekin, Donostiako zinemaldiaren 70. urteurrenari eskainitako zikloa izango da. Gaur hasi eta abendura arte luzatuko dena. 12 hilabete horietan zehar hurbilketa bat eskainiko dute Donostia zinemaldiaren historiara, eta beraz 40 film inguru proiektatuko dituzte. Va de cueillir en rêvant des pendants d'oreilles. Eta honen inguruan aritzeko, telefonoaren beste aldean dugu itsas bazterreko zinemazale amorratu bat. Josemi Beltran, Donostia kulturako zinemasaiaren arduraduna. Ea ondo entzuten gaituen. Arratsaldeon, Josemi. Bai, kaixo, zer moduz, arratsaldeon. Txaleon. Zer moduz, dena prest dago, urduri zaude? Bai, bueno, pues dena pres, apatxei ongi etorria emateko, gaurko emanaldian, ba, bueno, beti ematen du, bagian opor egun hauetan ez direla proposak hau esalako ekimen bat azteko, baina bai, azkenengo urteetan ikusi dugu nola Gabonetan, ba, publikoaren erantzuna egia esan oso ona da hau esalako filmak eta eskaintzak eta hori jasotzeko, osea que zergatik ez urtarrilaren bostean, zergatik ez. Urtarrilaren 5 da, eta nik aldetu nahi dizut, ea prestatzeko hastia eduki duzuen, ze duela ezain beste, abenduaren amaieran, Buñuelen Nosferatu zikloan, abenduaren 22an uste dut baita, Buñuelen proiektzio bat eskaini zenutela, eta dagoeneko aurkeztu duzue ziklo berria. Denborarik izan duzue? Bai, justu, bueno, izan ere, justu programa ere jarraitu da Tabakaleran eta filmak eta beste motatako filmak, baina bai, hau bezalako ekimen bat urte osoari begira jakina, uste dut hasi ginela prestatzen ziklo hau, udan edo uda zieran, gutxi gura beran. Argien eukan aurten ospakizun handia dela nazioarteko zinemaldiaren urte betetzea, 50 urte dira dagoeneko, eta bueno, erakunde guztion artean gure ekarpena egingo du horri, eta ekarpen bat da atzera begira da hau, gaurtik hasita, baina abendu arte lusatuko da ziklo hau. 1953 geroztik, pelikula asko pasa dira zinemalditik. Nola egin duzue aukeraketa? Ze 40 film asko dira, baina 70 urte gehiago. Atzean geratzen dira, gehiago dira. Kanpoan geratzen direna. Bai, asko geratzen dira kanpo. Bueno, egia esan da, azkenengo urteetan zinemaldiak beste urte urren batzuk izan ditu, eta urte urren horietan, egin dira beste ziklo batzuk, beste antologia batzuk, bagian irabazleekin, edo film ospetsuekin, bueno, orduan, asmoa zen aukeratzea beste irizpide batzuk ziklo hau osatzeko. Batez ere, bueno, zentratu gara lehiaketako ataletan, sail ofizialean, alde batetik, eta bestaldetik, zine zuzendari berrien edo sortzaile berrien ataletan. Zeren gure ustez, bi atal horiek osatzen dute festival baten zentzia edo izaera. Naiz eta zinemaldiko izaera, aldatuz joan da, jakina. Eta hori hartuta, batez ere, aniztasuna, alde batetik, jatorrien aniztasuna, filmen jatorrien aniztasuna, emakume zuzendariei arreta berezia ere eman dugu, eta gero beste irizpide garrantzitsu bat, agian
oso ezagunak ez diren filmak botatzea pantaila handian, lehenengo aldiz, zen azkenengo urtetan gure programan ja askotan eman dira beste klasiko batzuk, eta kontua zen ez errepikatzea, Donostiako zinezalei begira, eskantza berri bat ematea, ez dakit. Adibidez, Gozen la carretera, garrantzitsua esan zen bere garaian zinemaldian, jakina, baina ja noiz benka eman da zinemetan, klasiko zikloetan, eta horregatik ez dugu errepikatuko, baina beste batzuk ez dira eman, eta batzuk lehenengo aldiz berriro botako dugu pantaila handi batean. Gaur aipatu dugu Cask Dog dela gaurko pelikula, baina agian entzuleren batek pentsatuko du gaurko naiz iristen, baina urtarrilaren 12 agian ze dagoeneko badakigu zein izango den urtarrilaren 12ko pelikula, ez da? Iragarri dugu orain lehenengo hilabetekoa, martxoaren bukaera arte daukagu argitaratuta film guztiak, eta urtarrilekoak salgai dagoeneko, eta datorren astean izango dugu 20.000 leguas de viaje submarino, aventurazko film bat, gozada, placer, ikustea pantaila handian, kolorezkoa, Richard Fleischer zuzendaria, Kirk Douglas protagonista, eta hau bezalako film bat. Baita ere ematen du, ideia bat zemotatako anistasunarekin jokatu nahi dugu. Egongo dira komediak, egongo dira aventurak, egongo da egile eskaintza, egongo dira dramak, literatura egokitzapenak jalden bezala, edo western bat, edo, denetik, uste dut benetan, festa zinefilo bat izango dela urte hau. Noski, urteak beti izaten dira berexiagoak. Da festa bat, da urte betetxe bat, da zinemaldi baten urte betetxea, eta festa izan behar. Eta ohiko den moduan, zikloarekin batera 2 liburu editatuko dituzue, bata gaztelaniaz eta beste euskaraz aurreratu dezakezu zerbait honen inguruan? Lehenengoa gaztelaniazkoa, justu orain urtarrilaren bukaeran egongo da kalean, Kim Casas kritikariak koordinatu du, da liburu kolektibo bat, eta begira da botatzen dio zinemaldiaren historiari, ikuspuntu desberdinetatik, ez dakit, joerak, urteetan zehar, topaketak, zinemagileen topaketak, segun zenbait erdialdetako baita ere topaketak festivaletan, bilakaera hori, ezta? Eta euskaraz, bestalde, benetan oso pozik gaude, zeren Katiza Agirrek sortuko du, azkatasun osoz sortuko du liburu bat, zinemaldia abia puntuta hartuta. Iaz Arkaitzkanok egin zuen Buñuel zinemariaren inguruko saiakera polit bat, ariketa literario oso polita. Kandelikara, elkarrizketatu genuen Arkaitz horren arira, bai? Hori da, eta bide horretatik biatuz baita ere, hauten izango da Katiza Agirre gure protagonista, eta benetan erdikitan daude ikusteko ea zer egiten duen. Sekulako plana da, baina gauza garrantzitsuena aipatzea zuzaigu. Nola lortzen diren sarrerak? Bai. Alde batetik internetetik tabakalerako webgunean daude salgai, edo bestalde baita ere tabakalerako lehiatietan. Urtarrilekoak ja salgai daude lau emanaldiak, eta ja otsailekoak laster. Aizo, gure entzuleentzat plan ezin hobea, baina baita guretzat ere, Iñaki. Bai. Gaur ezin dugu. Gaur guzti xamar. Doinuetatik aratago, elkarrizketa guztikoa, denetarik daukagu, eta gaur pixka bat gaizki. Baina itzegin behar dugu... Aitzakia baduzu. Aitzakia dugu. Baina urtarriaren 12ko, aipatu dugu, urtarriaren 12an sagardotegiaren denboraldi berriaren irikiera dela, pentsa,
eguerdian bazkaltzera eta gero pelikula. Eta imiriak ikustea. Ez atxarra. Vale. Baina eskuluzka egin, Zegar betegia joan eta gero. Ez hitzen baten dizugu ikusle fina garela. Fundamentoko Eskerrik asko, Josemi, tarte hartzeagatik gurekin hitz egiteko, zorte hon, ondo hasi daila ziklo hau, badakigu ondo joango dela, beti ondo joaten delako, eta hitz egingo dugu aurrerago. Beste filmen inguruan, edo liburuen inguruan, edo zein gairen inguruan. Mi esker zuei benetan, eta, bueno, nahi guzuen hemen gaude. Urren arte, Josemi, eskerrik asko. Agur. Les étoiles, si seulement je savais de moi et toi de qui obtenez-vous la lumière. Les étoiles. Lezetua entzuten gustora guginake, baina aurrera egin behar dugu eta gainera arkakuso hemen dugu txatean bere elkarrizketa entzuteko eta ni irrikitan bere sekretutxoak entzuteko. Beraz, zer diozu Iñaki, aurrera egingo dugu? Aurrera. Guazen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Twitchlaria, gazetaria, Mari Saltxera. Iruña estiz, ongietorri doinetotik aratago saiora. Kaixo, mi esker. Mari Saltxera bestela definituko zaitugu orduan? Bai, nik uste dut dela hobekien definitzen hauena, ze bestela ere marko genuke, hola, papiro bat botako bagenu bezala. Zerrenda luze bat, hau, beste hau, hiru, hau ere bai. Hori da. Eta papiro horretan musikazalea egongo litzateke ere? Bai, esango nuke musika entzutea gustoko dudala, agian gustatuko litzaidakela gehiago jakitea eta gehiago ulertzea musikaz, baina bai, esanen nuke edonora noala beti ditudala kaskoak gainean, ze bestela buruari buelta gehiegi ematen dizkiot, oso azkar gainera doa hemen buruan dagoena, eta behar dut nola baita islatzeko modu bat eta musika ba. Bai, musika daukat gauza honetako bat da, jakin gabe, edo esten zenun zeintzu horretan jakin gabe, ere oso gozagarria dela. Bai. Ez dela behar asko jakitea edo oso jantzia egotea, musikaz disfrutatzeko da. Play sakatu, gustoko zerbait bilatu, eta listo. Bai, hori da, eta nik uste dut ere gertatzen dela liburuekin bezala. Jo ez niri irakurtzea pilo bat gustatzen zait, ez dut irakurtzen nahi bezain beste, baina badaudela bestiak ez agian letraren gatik edo erritmoaren gatik edo basua edo perkusioaren gatik ez, modu batean edo bestean eragiten dizutela nolabaiteko sentsazio bat eta sentimendu bat. Eta gustatzen zait pilo bat hori. Iruñe, markatu, baina bronka txiki bat bota behar dizut, ze normalean lau abesti aukeratzeko eskatzen dizuet, eta zuk 5 gehi bat egin didazu, beraz, aurkezpena moztu, eta lehenengo abestia entzungo dugu biskor, horrela 5 gehi bat abestiak entzuteko aukera izango dugu. Aukeratu duzun lehen abestia, Kentzazpiren zenbat minda. Isilpean, irriak, begietan, ilusio, lainoetan, itxututa. Zergatik aukeratu duzu abesti hau? Esan diazu gaina horretu hau dela zure kutxunena. Bat aukeratu behar bat zen, hau izango zen. Bai, oso abesti berezia da niretzat, nik uste dut azkenean nire nerabezarotik datorrena, nik uste dut izan zera euskara hutsean nerabezaroan aktiboki entzun nuen lehenengo diskako abesti bat izan zela, aktiboki esan nahi dut zen kartzen dizute balen guzoak horrela, eta esto baizik eta erosi noela hori da.
eta nire kutxunena da ze balio dit lasaitzeko, balio dit negare egiteko, balio dit gora etortzeko, balio dit, en plan, hola ja, nagoenean oso ataskatuta eta behar dut estanda egin eta negar egin eta balio dit denetarako. Bai, hau da zure abesti marisaltxeroa, balio izu alde baterako, besterako, denerako. Bai. Eta, bueno, uste dut ere, Kentzazpi oso garrantzitsua izan zen niretzat, ze, bueno, 16 urterekin, Nafarroako selekzioarekin, bueno, nik saskibaloia egiten dut, eta Espainiako txapelketetan ibili ginen, orduan, etzeon oraindikan mugikorrik internetekin ez, hor eraman nuen nire dismana, grabatutako Kentzazpiren diska batekin eta balio izan zidan kontuan hartzeko ez, nongoan naizen, nondikan natorren, eta hori, eta balio dit ere izateko nola, ez dakit nola esan, hankak lurraren gai. Bai, lurrean. Esan dugu bizkor ibili behar garela, hemendik-atera pasako gara, jokatu duzun bigarren abestia, Gaurdanik geroa da. Entzun dezagun. Entzun da eroa, oiu bat beroa, Gaurdanik geroa. Entzun da eroa, oiu bat beroa, Gaurdanik geroa. Iruñe, negar eta minetatik dantzara pasagara. Bai, hemendikat, bueno, ni superfana naiz hemendikatekoa. Gainera, parrandan ateratzen garenean, edo San Ferminetan, edo horrela, kuadrillakoak beti eskatzen dugun lehenengo abestia da. Bueno, abestia da, azteko hemendikateko oren bat jartzea eskatzen dugu. Zehazki abesti hau nik uste dut ez dela oso ezaguna eta horregatik aukeratu dut entzulek ere hemendikaten beste abesti bat ezagutzeko eta bueno, kontua da ni hemendikat 10 bat urterekin deskubritu nuela, bueno, 10 urte nituen. Hain horretan zeuden, orduan, harrapatu zizuen orduan. Bai, eta gogoratzen dut egin zela Iruñerrian, Oinarriak izeneko ekimen bat, zela Nafarroan euskararen ofizialtasuna eskatzeko lako ekimen bat, eta egin zirela Arantzadin gero atxaldean kontzertuak. Eta gogoan dut, gaur egun nire kuadrillakoak direnekin, momentu horretan nire lenguazinaren laguna klasekoak zirenak, egotea olako leku puntu altu batean ikusten eta horregaz nerabe guztiak dantzan, baina gu ere dantzan. Gainera hori, inbertatzen oso bere izango zerera, respeto guztik ez, ume mokoak izan da, zuek bakarrik, haian gurasoak zeuden gertutik begira, zuek bakarrik egotea, kontzertu baten izan behar du izugarrizko esperientzia. Bai, gainera, hemendikatena ez, dela bestelako musika ordura arte guk entzuten genuen. Bai, eta musika gogorra, doinu atletikan eta gogorra, hori, 10 bat urteko pertsona batentzako, ez dela txikitan jartzen dizuten musika, badauka beste puntu bat. Bai, baina, bueno, nik uste dut ere izan zela ate bat niretzako, zer gero, bueno, lehen erakutsi ditun dire orain Spotify Rap hori delakoa atera da eta esartzen dizu zuk urtean zehar entzuten duzuna eta egiten dizu zeintzuk diren abestiak, baina nik adibidez nire Spotifyan aurkitu dezakezu denetarik eta tartean teknoa eta horrela ere eta en plan, baina zaharra, bai. Potaderi eta txaskiz eta eta beste talde batzuk ez ditu dela gogoan, baina bai, eta gainera gustoko dut, gozatzen dut. Bai, eta gainera ez da zertan esan behar, bai, gustoko dut, eta bakoitzak gustoko dut musika hori entzutea, da balio dura, gogoratzen naiz, lehen doinutatik haratago egin nuenean, Marina Landarekin izan zen, eta han jada esan genuen, utikan guilty pleasureak. Plazerra ematen badik, ez da guilty, ez da zertan sentitu behar gaizki, hau entzutagatik.
Eta pixkat hortik handator ere, txan dezuna azkeneko gauza hori, ez? Zure Spotify web horretan denetarik dago, eta zu arroz haude denetarik egotea, ze horrek markatzen du pixkat zure gustu musikalak. Bai, eta nire izaera nik uste dut, ni hori oso marisaltxera naiz, eta asko gustatzen zait gauza berriak deskubritzea, ikastea eta ikustea gustoko dudan edo ez. Hau esan da, 3. abestira pasako gara, eta uste dut ez zarela bereziki urruti joan 3. abestia aukeratzean. Entzun dezagun. Bidali zenizkidan 5 abestietatik nik ezagutzen ez nuen bakarra zen. Entzulazok ezagutuko dute segurazit, eta moteinaak endolatzen nuen ezagutzen. Baina, bueno, aurkeztu, ez dugu esan hasieran ze abesti zen, ze abesti denokatu zuen 3. Afu talde Barainaindarraren korre abestia eta bertan ere agertzen da, kolaborazioa egiten du Raperos de Mauseko Richard. Berazu Barainaindarra zara. Bai. Baukazue Iruñerrian pertenentzia sentsazio hori ez, bakoitza nungoa den, eta niri hori pila gustatzen zait. Bai, eta begira, beti egiten didate txantxabera kanporanoanean, nola duzu izena, Iruñe, Iruñekoa izango zara. Dani, ez. Barainaingokoa. Bai, azken finean, ni oso arro sentitzen naiz, ni bizi izan, edo hazi izan naizen herriaz, eta nik uste dut nire identitate asko markatzen duela. Eta hemen banituen aukeratzeko aukera pila bat, eta asko kostatu zait, bai. Taldea aukeratzen, eta gehiago taldea baino izan da abestia, ze aukeratu nezaken, afu aukeratu izan dela aukeratu dudana, baina ere hor daude Mauseko raperoak edo Raperos de Maus, Soñadores Natos, Arkada, bortitza edo guk esaten dugu bezala, Arkada, el bueno. Agian entzuleren batek ezagutuko du Patadipa dentro abestia, besteak beste, eta uste dut azkenean talde guzti hauek eta gehiago Barainaingo gaztetxetik atera zirela, baina ere erakusten duela Barainainen ere ze mugimendua dagoen, bai kulturalki, kirolari, kirol atletik, maila guztietan, ez? Eta, nik oso arro esaten dut, adibidez, Iseo eta Dodo Sound Barainaindarrak direla. Karo, orain modan dagoena arrotxapea da. Karo. Baina Barainaindarrak ere eragutzen dizute, hor ere badagoela musika ona, eta Iseok izugarrizko oi hartzuna dauka, eta gainera oso merezitako oi hartzuna. Bai. Gainera, grazia egiten digu. Niri behintzat grazia egiten dit, ze leire ikaskidea izan dut. Orduan ikusi dut pixkat izan duen evoluzio guztia. Eta, abestiari dagokionez, hau aukeratu dut, iruditzen zaidalako, hori ez, lehen aipatzen dudan identitatearekin oso harremanestua duela. Esaten du, zati baten esaten du, si me caigo yo me levanto, ez? Eta nik uste dut hor, bai pertsonalki eta baita Barainaingo herri mugimendu mailan, nik uste dut dela oso... Islatzen duela zuen. Bai. Eta ere, nik uste dut, nik beranduago hasi nintzen gazte mugimenduan edo gaztetxean, ez zegoen momentu horretan gaztetxerik, baina bagoen borrokan eta zeuden talde hauetan zeuden asko, eta eurengatik asko ikasi dut, eta nire identitate eraiketan, ze justo 17 urte nituen, 18 edo jai batzordean nengoenean, pixkat gaztetxoagoa nintzela, eta asko eragin zuten nigan positiboki, Bai. Ez izut esan leheno mikrofonoa pizta horretik, baina orain dela urte dexente
nik elkarrizta labur bat egin zurekin, telefonoz, eta izinean, ez naiz oso ondo goratzen, baina ikasle ordezkari bezala, ez dakiz zertaz, agian greba bat, edo ez dakiz zertaz. Baliteke. Baina, 5 minutuko elkarrizketa labur bat. Bai, unibertsitatean. Eta horrek erakusten du, aipatzen ari zaren, ez kasuetan barainain aldetikan, baina bai, mugimendua, herri mugimendua, mugimendu sozial hori, eta marisaltxera izaera hori, noski, orain, ezagutzen zaitut bat utxelari bezala, edo beste saltxeetan, baina lehenengo kontaktu izan zen hori, zu unibertsitateko ikaslea zinenean, hortxe, pasazidaten telefonoa, eta gainera, esan nun, baina nola ditzen da, Irune? Ez, Irune ditzen da. Bale, ez, hobeto horrela ziot gaizki esango bere izena, begira. Gure erroak horretara hor dijoazte, bazakit, horren dela bat urte edo 12 urte izango zen dei hori egin genuela. Ze ilusio, egiten dit kriston ilusioa eta un entzulek ez duten nire aurpegia ikusten, baina horrelako gauzek egiten didate kriston ilusioa. Eta eskerrak ez ninduzula Irune deitu zebestela X maxima. Jazta, barkatu baino elkartzeta beste batekin egin. Bai, eske kontua da klasean beti eta eske justo jaio ginen egun berean ordu erdiko diferentziarekin geunden Irune eta Iruñe. Orduan, niretzat nire izena aparte oso berezia dela, nik uste dut, esan didate baten bat omen dagoela hortikan, eta orduan nik esaten dut, orduan daiz izen influencerra. Bueno, leheno esan duzu nola arkada ona, hemen dago Iruñe ona, eta kopia. Baina hemen izketan jarraitzen badugu ez gara gelituko, esan dugu gainera aliketan laburren jo bar genuna makarrarekin, orduan orain isildo egingo gara. Venga. Antzeko zauriekin hemen gaude. Iruñe, gu isildu egin gara, baina musikak hitz egin du gugatik. Berritxarraken isiltzen bana aukeratu duzu. Bai, zaila aukeratzeko, esken ikuste dut kasi aukeratu ditudala gehiago taldeak, abestiak baino. Bai, dala, zerbait izan nahi zenuen eta zerbait izan nahi zenuen hori ordezkatzen zuen zerbait, ez? Aurreko abesti izan da, barainaini buruz hitz egiteko bat aukeratu hartzen du, izan ziteken beste bat. Hori da. Eta orain, zertzen, Berritxarraki buruz hitz egin nahi zenuela, edo beste zerbaitegatik aukeratu duzu hau? Bi gauzengatik. Bai, Berritxarrak azkenean ere nire bizitzan oso talde garrantzitsua izan da. Nire aita Larraungoa da, Larraun Baiarako herri bateko, Arruizkoa. Orduan Berritxarrak oso gertutik ezagutu izan ditut hasieratik, gainera nire lehengusuetako bat, herriko lehengusuetako bat bideoklip batean ateratzen da tontoarena egiten. YouTubeen dago ikusgai, baina entzulek asko topatu beharko dute, asko bilatu beharko dute topatzeko. Eta gero, eske, zea besti. Ni, karo, Berritxarraken ibilbidea oso luzea izan da. Eta, karo, beti izan da, eta adibidez, ni beti esan izan dut, nik nahiago nukela hasierako Berritxarrak. Gustatzen zitzea, ez naiz oso, en plan de, soinuzalea, baina Berritxarraken kasuan, bai. Baina, ere egia da, azkeneko diskoetako letrak direla brutalak. Baina, brutalak. Baina, adibidez, eske, abesti asko ditut gustoko Berritxarraken diskografia osotik, baina esanen nuke Oiu dela abesti bat, asko identifikatzen hauena, eta era berean aukeratu dudan hau... Baina Oiu, ez aukeratu, ez gaude Oiu entzuten. Ez, isiltzen banaiz, ze batzutan niri asko gustatzen zait hitz egitea. Bagea bi. Baina... Bai ikusten dudala eta agian jendeak pentsatzen du ezetzen, ni oso irekia naiz, esaten didaten nahiko transparentea naizela, baina badaude askotan, momentu askotan, asko kostatzen bazait ere, ze, bai, asko hobeto dela isiltzea edo autu hori egiten dudala, ze
Ze bestela agian izan daiteke... Isildu bestea entzuteko, edo isildu hor borbor daukazun eta esan nahi dezun hori esateko hobe ez esatea. Hori da. Hori, bigarren hori. Bai, eta gauza askorengatik, ez? Izan daiteke, adibidez, eta izan daiteke ere Twitterren askotan edo sare sozialetan aipatzen den autozentsura hori, ez? Baina, karo, azkenean, ni momentu honetan, bai kazetari bezala lan egiten edo community manager bezala lan egiten, karo, community manager bezala lan egiterakoan bezero asko dituzu. Eta agian bezero horietako bat instituzio bat da. Eta ez ez gogoko instituzio hori agian, edo... Bai, ez dezu pentsakeran beti... Gertatu daiteke edo partekatu behar duzuna, sare sozial jakin horietatik partekatu behar duzuna ez duzuzuk ez zenuke berdin partekatuko. Oso ondo ulertzen zaitut. Orduan, bai, da abesti bat momentu horietan asko definitzen nautena edo ere lehen aipatu dut nik Saskibaloian 8 urtetatik nabil eta Nafarroako selekzioan 12 urtetatik, orduan bai ezagutu behar izan dut, ez, agian eremu euskaldun batetik oso desberdina den beste eremu bat, ez? Gainera Nafarroan esaten da, no? Navarra tierra de diversidad. Iruñerrian ere igertzen da pilo bat, gainera nik 13 urterekin klubez aldatu nintzen, ez klubez bakarrik, joan nintzen... Giroz eta... Bai, totalmente, azkenean oso eremu ez espainola, baina bai, azkenean zer monja eskola bat, gaur egun ez dela monja eskola bat, liceo egitura hartu dute, baina hori eta selekzioarekin ere eman dit aukera beste realitate batzuk ezagutzeko, baina horrek ere erakusten dizu ez, besteekiko espazio bat partekatzen duzunean ez, eta zerbait aman komunean, proiektu bat aman komunean duzunean, kasu honetan taldea, nola errespetatu behar diozu elkarri. Eta horretan, askotan isildu berzara, eta esan, ni ona etorri naiz, ez lagunak egitera, ez horrela kako txartean, baizik eta saskibaloira jolastera, eta saskibaloiaz gozatzera, ze pilo bat gustatzen zait, eta de hecho argi utzi izan dut niri saiatu direnean entrenatzaileren bat, edo horrela sartzen ez, en plan... zirikatzen... pixkat gehiago esfortzatzeko edo hori, saiatu direnak esan izan diet. Hurrengoan hartu eta banoa. Eta horrela zituzu 1000 hitz asmatu behar damuaren antzekoak. Hori da. Eta orain, Iruñe dopamina dosi bat hartuko dugu. Venga. Txika sobresalto, dopamina, hau da entzuten ari garena. Aldatu dugu zenbat minetikan, gaurdanik eroak, korre isiltzen banaiz, pixkat, bosgarren abestionetarako, uste dut, estilistikoki aldaketa batek, dezula. Bai, estilistikoki, eta izan da pixkat orain arteko ibilbidea oso gora beratxoa, ez? Gora bera. Haure nahiko gora abestia, ez dute, eske popa da, edo pop rocka, edo india, baina, ostras, hasiera hori, beste abestiak bezalako indarra eta energia dauka. Bai, niri pilo bat gustatzen zaidan abestia da, pilo bat animatzen hauena eta iruditzen zait ere oso abesti aldungarria dela. Eta, hori, esan zenidanean, lau abesti aukeratu behar dituzu, eta eske, lehenengo lauak nahiko argi nituen, eta zergatik, baina azken urtean bereziki bi artista, bi abeslari, bi sortzaile, deskurritu ditut bai musikalki ez, beren musikaren bidez, baina ere euren izateko modua eta euren pixkat historia ez. Eurak ikustea,
usten duten historia hori, eta ezin nintzen, Horita bat, Maialen da. Bai, Maialen Burbindo, Iruñerrikoa. Esango nuke Iruindarra, baina ez nago oso seguru. Eta hemen sartu behar nuen, alde batetik abestia pilo bat gustatzen zaidalako. Ere, zalantzak izan ditut ze abesti, ze letrak dira izugarriak, musikalki ere bere taldea ere brutala da. Zuzenekoak, azken urteetan ikusi dudan zuzeneko dik onenetarikoa da. Izan zen, uda honetan, ni bakarrik joan naizen lehenengo kontzertua. Bai. Zautik edo eserita. Oso lagungarria da, ere gainera ni oso lotxatia naiz, eta orduan horrelako espazioetan, zutik egonda gian sentituko nintzateke kakotxen artean bakarrikago. Baina ezakit, eta kontua da, ni txika sobresaltorekin bere garaian ez nuen baloratu bere kalitatea eta bere boterea. Zeske, eszenatoki gainean edo entzunda ez, gerora bakoitzak bere etxean, oso potentea da. Bai. Gainera uste dut, ez zuri bakarrik, neri ere, eta jende askori partzaigula, agian orain dela 20 urteko telebista saioetatik ateratzen ziren musikarien perfilagatik, baina euskarazko hitza ez dakit denostature erabiltzen den, baina hori, telebista programa musikal horietatik atera diren musikariak hasteko X bat jartzen diogu. Eta gerokoak. Baina justu, Iruñerrian edo Nafarroan horri buelta eman diote hiru emakumeek, ez? Justo Maialen daukagu, Ane Lukinek ere buelta eman dio, berak sortzen ditu bere musikak eta itzindaria edo izan zena, Amaia izan zen ere. Bai, eta ere Natalia Lakuntza dago. Eta Natalia ere, lau emakume erakusten dutela, telebista programatetik atera direla, baina musikalki, gero bagoitzari gustatuko zaio ez, baina musikalki zalantzari gabe, izugarrizko duintasuna daukate. Bai, eta erakutsi dute ere jakitea zer nahi duten ez, bere karrerarekin. Ze pasatzen dena izan da, programa horretatik, Operación Triunfotik ateratzen diren askok ezakitela zer egin, edo ja dutela bidea markatuta, diseinatuta, eta guztia, baina bai esan behar dut, kasu honetan, txika sobresaltorekin nuen hasierako X hori izan zela Operación Triunforen aurretikan. Eta bai balio izan zidala deskubritzeko txika sobresalto Maialen ezagututa. Bai. Maialen ezagutu aurretikan. Eta ulertzeko gauza asko, ez? Ze letrak nola konponitzen du, zergatik, eta iruditzen zait oso interesgarria. Adibidez, bere diskoa brutala da, bai hasierako hori, saioan edo programan sartu aurretiko hori Navegantes uste dut deitzen dela, eta oso potentea da. Eta esaten dudan bezala, berarekin batera txika sobresalto taldea osatzen duten musikariak ere oso krema dira, nire lagun batek esango lukeen bezala, eta denak Iruñerrikoak. Uste dut, aipatzen ari zaren hau, orain txentzungo dugun artistarekin eta abestiarekin ere zerikusi handia duela. Aipatu dugu hasieran alik eta bizkorren ibiliko ginela abestiekin, extra bat sartu didazu, orduan baldintza bakarra jarriko dizut. Bi esaldietan esan zergatik aukeratu duzun azken abesti hau, eta entzungo dugu. Eta entzun aurretikan, Iruñe, plazer handi bat izan da, eta mila esker gaurkoan gurekin doinetatik garatago negoteagatik. Mila esker zuri, Taylor Swift aukeratu dut gehien bat azken urtean deskurritu dudalako bere historia, bere backgrounda. Gomendatzen dizuet Miss Americana dokumentala Netflixen ikustea pixkat ulertzeko, nondik nora datorren, gero investigatzea ere pixkat ze gertatu den horren inguruan, eta azkenean horregatik sortu zelako ere abesti hau, eta abesti hau parte den diskoa.
Look What You Make Me Do abestia ere oso identifikatuta sentitzen naiz, nire bizitzan zehar askotan egin behar izan dudalako, egin behar izan dudalako aurre beste askok nitaz esan dutenari. I don't like your little games, don't like your tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime, how you laugh when you lie. You said the gun was mine, isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Eter deitzen da Amaterra taldearen estrainiko lana. Iragan azaroan argitaratu zuten 9 abesti osatutako diskoa. Eta urtea amaitu aurretik eskaini zuten aurkezpen kontzertua Tolosan, Topiken. 4 musikarik osatzen dute taldea. Laia Dominguez, Maitan Ezpeleta, Iñaki Letamendia eta Xabier Valverde.
folk kantu organikoak, ahots goxoak, doinu iradokitzaileak, murgildu gurekin Amaterraren baso musikalean. Ongetorri bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetara Hirukote. Arratsaldean. Ondo altzeate. Bai. Lotxatu eta beldurtuta dirudizu, Eta urte berrion. Eta urte berrion. Hori da. Egunero jarraitzen dugu gure eztabaidarekin noiz arte urte berrion? Ez, baina astelenean erabaki genuen urte berrion esan daitekela pertsona bat lehenengo aldiz ikusi arte. Ikusi arte. Urte guztian zehar hori nik esan nuen, da esan nuen enuela hortan sinisten. Baina ez hamen, nik uste astelenen geratu ginela horretan. Bi aste adostu genitun. Bi aste. Ni ados nago horrekin, Bai. Nik hori planteatu nuen lagun bati, eta eran egun Twitterren gogorarazi zidan, beste pertsonaten galderaren ondorioz, eta esan nuen, ez dakit, ja horren ados nagoen honekin. Eta nire idea zen, en plan, urte guztian zehar. Eta izue pasan noizbait norbait ustaian edola ikustea, eta ja ironiko izatea, hombre, aspaldiko urte berri hon! Balio du. Balio duzake. Bai. Urte berrirako diskoa eta musika proiektua zuei aurkeztera gatoz, beraz, volumenari, golpe pare bat eman gora, atentzioa jarri eta entzun Amaterratarrek kontatzeko dutena. Lehenengo aldiz egin una orain dela egun batzuk izan zen Amaterra interneteko bilatzaietan jartzea, eta gertu zitzaiten lehenengo gauzak izan zen ardoa. Gero ja agertzen zen zuen kontzertu atola, baina horna hartzen den ardoa, eta kuriosa irutzen orduan lehenengo galdera da, zein ardorekin ezkontzen du hobeto zuen musikak? Txuria, gorria, beltza? Ardoa bada Iñaki Letamendiaren gauza izan dira. Horunik gadera behi pasako diet. Txanda pasa. Nik uste beltza. Beltzarekin. Bai, gehiago gustatzen zaitelako, Baina nik ere uste dut beltzarekin ezkontzen duela hobeto, Ardo, beltz, kopa edo botilla, lasai batekin, lasai entzun eta luze eta kaso... musika korokorrean, ardo beltzarekin bat egiten? Segun ze musika? Ja, ez da egin nahi oraintxe jotan apar batzuk ardo gorriarekin lotzen zaizkit esaterako, ez? Begira, bali, edo imagina ezak... Punk musikani garagardoarekin lotzen deta bidez? Ardoa, ja. Ez, baina ni ardoa zarin izan, Ardo txuriarekin ze musika entzungo zenukete? Ardo txuriarekin ze musika? Ja, ez da erresa, ez? Ez da erresa. Orokorrean beltzarekin. Bai, hori izan nire. Bale, ados. Bueno, okerrez manaiz, Amaterra hitzak amalurrarekiko maitasuna esan nahi du, eta bai zuen hitzei, bai abestien izenburuei erreparatuta, ez hor dago lurraz da jabego bat, patxamamaz, oitzaren ostoak, iruditzen zait, badela zutarretako bat, bai taldearena ez, naturarekiko lotura. Eta ne? Asi. Bai, egia esan bai, amalurra gure patxamama dina azkenen da hitz berdina edo zentzu berdina. Eta hortik handi joazte pixka bat zutarriak, oinarriak eta sustraiak. Bai, kezkatzen gintuen momentu honetan lurrarekin pasatzen ari den gauza guzti horiek eta momentu egokia zela pentsatzen dugu eta jarritzen dugu pentsatzen hala dela gauzak adirazteko. Horregatik hitza nez eta hitza kontzeptu bat bezala hartuko nuke. Eta amalurra Amaterra, hortxe dago. Aurrera jarraitu horretik, guazen aurrena atzeraka, aipatu dugu orain dela astebete inguru izan zela lehenengo diskonen aurkezpen kontzertua, baina konta iguzue, nondik dator Amaterra taldea, nola sortu zen, noiz, izango da entzuleren bat ez zaituztena ezagutzen, eta pixka bat beraie jakiteko kontestuan jarriko dugu, testu inguruan. Amaterra, azkenen noiz nola zozea temporala da, ze nire kantazia, nire proiektu personala, ez nire idea eta nire ikuspuntua zian. Gertatzen da, pertsona batek bakarra aurrera mateko zaila da. Eta erortala hasi nintzen pixka pentsatzen ze jende, ze estilotako, ze modutako musikarien editun nire inguruan. Horrela kontaktatu nuen gutxinaka, bai Iñaki, bai Matenerekin, bai denbora luze segondia niri laguntzen,
eta batez ere apoioa ematen eta momenturo esaten hau aurrera aterako zela, eta Laida izan zen azkenikoa gurekin topo egin zuena. Izan zen guretzako benetako sorpresa bat, eta perfektua izan zen bere ahotsa, bere sensibilitatea proiektu honetan. Esaten dizuten bezala proiektu artistiko moduko zehose da, baina abia puntua bai zian nire kantak. Noiztik kantoiek abia puntu izaten, Xabi? Kontutan lauki, sortzaile bezala beti daukazu buruan melodiak, beti daukazu kantak. Adibidez, entzun dugun kanta, kantua, melodioi urte askotan buruan duten zehose da. Nik askotan pentsatzen ditut gauzak hor daude. Bere momentu dute, beti. Kontestua behar da. Gu denbora modu lineal baten ikusten dugu, baina nik erabat atemporala ikusten dut. Horren beti da nirekin egon diran melodia dira, kantuak. Esatzen bezala, zuaitzaren ostoak olerkia, igual duela 15 urte idatzetako zehose da. Baina erabat atemporala ikusten dut beti. Gauzak behar duen momentu nateatzen diralako. Eta Xeberrek aipatu du ez, hori, berak sortutako abestiak zirela, poieki joan zela zuekin harremanetan jartzen, Laida Maitane, nola izan zen Xaberrek zuei komentatu zizuenean, baukat proiektu bat, amaterra ditzen da, zuekin kontatza osatuko litzaidake, nola izan zen harreman hori? Nirekin harremanetan jarri zen kontzertu batetarako, justo. Komentatu zeidan kontzertu txiki bat egiteko asmoa zeukala, eta, elkarrez genuen ezagutzen. Pistaz bai, baina taldekideak esan nahi dut. Ez genuen ezagutzen elkar, eta kontzertuan bertan elkar ezagutu genuen. Eta, esperientzi polita izan zen, hor hasi ginen pixka bat bere musikarekin kontaktuan jartzen. Eta horra hasi zen guztia, ez? Abeslari ezberdina zegoen hor. 2019an montatu nun alamoduzu kontzertu improvisatu bat, hemen Tolosako boxa arte elkartean. Hasiera baten ni bakarrik gitarrakin nintzen, baina gerola pentsatu nun, abeslari batekin ondo gatuko zen, beste gitarra bat, perkusioa. Azkezen, hoi da amaitu ezineko historia, beti nire zuzeze gehiago. Hor, Maitanekin kontaktatu nuen, ezagutzen nuen, berak sokartean zeukan taldea ikaragarri gustatzen zait, entzungarria, komentagarria, eta komentatu nuen, haizu kontzertutxo bat daukate, etorriko zea, animatzen zea, gustatzen zaizu, eta berak baiazko maziten. Era berean, Iñaki Letamendiarekin topatu nuen, eta komentatu nion, eta baiazko maziten, eta kontzertu egunean ezagutu ziren behaiek. Ezken nuen ezen saiatu, ni bakarka erakutsi nien behin kantak, eta hildo hortatik jungo ginen. Kontzertua erabateko netzako arrakasta oso pertsonala izan zen, eta denontzako, ikaragarri ondo jo genuen, nahiz eta ez ezagutu. Hor notatu nuen, feeling azken pertsonalekiko eta musikarekiko daukazun feelinga. Eta egia zen kontzertu hor txekeatu zen, hoxe bakar ezan idea, eta ez nuen beste idearik euki. Datzen da, gerora bai Iñakik eta baita ere Maitanek esan zen, egin duzuna gauza handia da, kanta oso politia dia, honei aurrera tiratu jozu. Ingo dauden boakin, lasai, pertsik ez dago. Eta ez dizu, 2019an, pixka gauzatu zen lehenengo goz hori, 2020 urtea juntzen, 2021 bat ez zer esan, eta 2021 baten zehar, pentsatu nuen, momentua da grabatzeko. Laida topatu genuen pixka lehentxigo, 2020ko guduaren oziozola. Bai, eta iraien hasi gina eta iraien, ni komentatu nion Laida ebia, proiektu bat dauko, kanta batzu daude, zer utzi ezu. Eta agia esan beha, bere goxotasunean esan zuen, bale, ez zer galetu gabe, bale, eta gutxeneak denbora, ez dizun bezala. Inongo presik gabe, baina gauzak ondo eginez. Ordurarte Laidak hainbat kontzertu eskini zituen, baina oso formatu txikian, konfinamenduan esaterako etxeko balkoian edo aritutakoa zara, Tolosako kaleetan ere noiz behin pianoarekin eta hotsarekin soilik defendatu izan dituzu horrelako coverrak edo bertsuak, baina esango nuke horrela proiektu haundi xamar eta egonkor bezala lehenengo pausuetako ere bazela, ez Laida, edo aurretik egon zen besterik? Ez, Tolosan bai eman danitula pare bat kontzertu, eta Xabik,
balkoien konfinamendu garaian kantatzen hasi nintzanen deskubritu ziten, eta egia esan nire lehen proiektu handia da, eta oso gustuan nago, nik uste askatasun asko dakatela, eta badakite nire lehenengo proiektu dela, eta baita asko laguntzei dute hortan. Nolako da transmisioa? Xabi kantuak eramaten dizkizunean, pentsatzen beragide abestuko ditu, horrean melodiak edo gutxera sortuta daude, gero tonoak ere egokitu egin marko dira zure registrora, eta gero zure nortasuna dago eta badago, sentitzen da, ikusten da, entzuten da. Nolako da transmisio hori? Nolako da kantua iristen denetik amaierarako transizio edo prozesu hori? Bueno, Xabi tani elkartzegea, berak letra naiz harmonia erakusten dit, eta pixkanaka goaz melodia baita nire registro mailan eta nik komodeoteko registro baten osatzen. Oraindik goizegi da esateko ze bizitzen ari gara, pandemia ditxosozko hau, baina nik uste hemendik denbora batera atzera begiratu eta esango dugula. Ze ondo, ez orokorrean ze ondo, baina zenbat proiektu atera diren pandemia garaitik eta pandemian zenbat sormen lana jaio ziren eta eskerrak emango ditugu. Eta bazegoen ere nolabaiteko beldurra pandemiari buruz izango zen dena. Esatezan ez hainaterako den gauza guztiak, abesti guztiak, telesail guztiak, film izango guztiak. da pandemiakin lotuta edo etxean sartuta oso gauza introspektiboak, eta azkenan ez da horrela izan, eta eskerrak ere. Eta eskerrak. Uste dut, iuntasunak sortzerako ematen duela, Xabi, batzutan tristurak edo aje egunek ere igual sorkuntza piztu dezakete, baina konfinamenduko sentsazioak ez dira uste dut orokorrean oso sortzeko modukoak izan, behintzat konfinamenduari buruz sortzeko. Beste gauza da, denbora akaso eman digula gure bizitza ritmoak gelditu eta gauzak egiteko, ez? Azkena esan duzuna hori da, denbora dugu guk gaure buruakin egoteko, lasai. Ez, lanak alde batera utzik egin bat denbora gehiena absorbitze zigulako, eta pixkat barruraka bideo hori egin dugu. Eta bideo hortan, nik ukuin denbora, eta ez ni bakarri jende askok, ere? Sormena lantzeko, azkenen lantzeko gauza asko atzerduta edo genozko lan izkutututa. Eta konfinamentu horre eman digu. Eta gauza bada hor konfinamendu eta sortzea norberarentzako, taldekideekin konpartitu eta hor lehenengo gizarteratze txiki bat egitea, baina bestea da sorkuntza hori eta zure barruko mundu hori jendeari erakustea, gizarteratzea. Epatu duzu hori 2019ko kontzertu hori, baina ipatu dugu ere aurreko astea, noin dela 2 aste edo oso ondo gatzen, Tolosan jotzen duten aurkezpen kontzertu hori, nolakoa izan zen jendearen harrera, zenbu sentitu zineten zuek, hori jendeari erakutsi, eta lehenengo aldiz behintzat zuzenean jendearen erantzuna jasotzen. Hor lan asko egon da, azteko. Ni neukan ideia eta gugen neukan ideia zen Tolosan aurkezpena egitea, zergatikan. Tolosan sortua, errotua eta garatu izan delako. Bai ideia guztiak, bai kanta guztiak. Tolosan bizi bai gera denak. Udaletxekin azkenen bilera asko eta gero, lortu genuen data polit bat, data hon bat. Tolosan, harrera zenbuzko izan da, nik uste oso ona, jendea oso kontentu atera da, eta lehen esan dudan bezala arrakasta pertsonala hasteko, eta gero arrakasta globala bai taldean, eta bai jendearen erantzunean. Esan dizuten bezala, lan asko indegu, hau prestatzen, eta ez bakarrik gula guok, atzean beti dago jende asko. Teknikariak, Miguel, Aluz, laguntza ikaragarri eman digute, nire arrebak ere Mirenek egiten du parte amateraren parte da, berak egiten ditu poesiak, errezitatu zuzenekoak, eta diskan ere agertzen da. Horein txetuten ari ginen hor atzera xamar, gero hartuko dugu tartea aurrera guntzuteko. Eta jende asko dago, badakizue hau pertsona batek bakarrik izula aurrera ematen. Bai diskan maketazioak, argazkilariak, ideario guztiak. Denontzako nik esker hitzak besterik ez ditut, eta taldekidia dia gehien maite ditudanak. Aizu bat aldekideekin elkarrizketak ematea ondo dago, baina zuzenean jotze askoz gauza edarrago izaten da, beraz uste Iñaki lehenengo kantua eskatuko diegula. Bai. Zein izango da joko duzuen lehena, irukote? Lurra ez da jabego bat. Aurkezpenik behar du, edo jendeak aurkezpen eta zalpenik gabe entzun eta dastatzea nahi duzu? Entzun eta norberak hausnartu dezala.
Venga, amaterratarrak badoaz lehenengo kantua eskaintzera, gure gune akustikora, eta segituan entzungo dugu Lurra ez da jabego bat. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, amater lurra ez da jabego bat, nahi duzunean. Toki berri baten dago, ez du ezer ezagutzen, bista du areago. Etorkin batzu bezala, lurra ez da inorena, ez baita inorena. Itzalez ezagun bata, oinez datora gurtzen, dena du lausoako. Beldur da izu da bera, pentsa du ez dela ezer, esan diot ez dela ino. Lurra ez da jabego bat, arbasoen ondasun bat, ondorengo emaiego bat, besterik ez da. Lurra ez da jabego bat, arbasoen ondasun bat, ondorengo emaiego bat. Denok dute begiratzen, begi zorrotzez epaitzen, sentitzen da galduago. Galdetzen dizut nik orain, bihotz begiekin esan, hain ezberdinak algara. Lurra ez da jabego bat, paso
Ba, hortxe lehenengo kantua eta badatoz segituan Amaterrako hirukideak, bueno, Amaterrako laukidetako hiru ditugu gaur gurekin bigarren kafean, gure elkarrizketa gunera, beraz, bueno, ba, galderekin jarraituko dugu eta eterizeneko diskonen inguruan ere galdetu behar diegu. Diskoak badu bere nortasunean Iñaki kideen nortasuna bera ere, eta hor badagoela, Maitane, bai Iñaki eta bai zuk eskintzen diozuen zerbait, ez? Ez dakit, gehiegi sakondu eta ezagutu gabe, esango nuke Laida eta Xabi formakuntza folkagotik, musika modernoagotik edo etorritakoak direla. Iñaki eta zure kasuan bertan amaitu duzu edo bertan ere ari zarete, baina formakuntza askoz klasikoagotik ere erandakoak zarete. Eta egia da perkusioaren eta ez bateria soil baten, eta gitarra klasikoaren eta ez akustika edo elektrika baten kolore horiek ere oso presente dela diskoan, ez? Eta ematen diola asko uste dut zuen bion presentzia horrek, ez? Bai, bueno, azkenean bakoitzak jartzen du bere estiloa, eta bai, egia da Iñakik eta nik dauzkagula formazio klasikoko ikasketak edo. Eta bai, bueno, hor nabaritzen da pixka bat, hori, teknikaldetik eta, hori, estilo klasiko hori, ez? Baina, bueno, nik uste polita geratu dela, bakoitzaren estiloa ikusten delako, eta hori nasketa hori, ez? Estiloan nasketa hori. Hori bilatu ere bada, Xabi, pentsatzen zuk zure buruan, Xabik eta Maitanek eman zezaketen hori ere bazenuela, eta zu oso gitarra zalea zara, gitarra klasikoarekin ere aritutakoa zara, eta kolore horiek nahi zenituen edo nolakoa izan da autu hori? Noski, Maitanek dauka benetako maixo baten dotorezia eta klasea. Eta zuk entzutu jozunen ez da jotzen duena, baizik eta nola jotzen duen. Eta horrek dauke diskak, horrek dauke Maitanen interpretazioa da, impresionantea. Horren, gitarran joku bada, guztin, bi gitarra daude, une oro, kanta guztietan. Eta binomio hortan oso esanguratsua da Maitanek egiten duen lanan. Netzako da, bere arreglo guztiak, bere mugundu guztiak ematen diote kolore espezial hori. Osa, entzuten denzun esadezu, wow. Osa, benetzako gitarra baten, ez gitarrista baten lana da, hemen. Eta Iñakiren kasuan ere, nik, zuk esan dezu, Iñigo, perkusioan apustu egin nuen, oituta gode bateria batikoa, ez? Kaja, Charlesa, bomboa, eta nire nuen perkusiboki tratatu izatea. Zergatikan, hor daudelako kapa eta daude aukera itzelak. Eta esan, grabatu ditugu instrumentu berezi asko. Kajo flamenkoa dago Afrikako udu izeneko instrumentu bat, bongoa daude. Eskuko perkusio asko. Eskuko perkusio asko dago. Huelbako danborba dago. Gauza oso berezia grabatu ditugu. Bai ez, nik gaina hori aipatuko nuke ere, nabarmenduko nuke, diskoa entzuten duzu, behin, bitan, eta badakizu dela debut disko bat, baina nabari da ere, dagoela lanketa izugarri bat, aipatitu zuen arreglo guztiak eta hori, ez dela hain ohikoa, edo, ez dela hain ohiko baino, ez daudela hain ohituta debut disko batean, hain ondo pentsatutako gauzak, edo hain beste pentsatutakoak, eta hain beste lanketa duen disko bat izatea debut disko bat. Askotan izaten da, ibilbideak aurrera joan denean, joan direla gauza berriak sartzen eta horrela ez, baina niri behintzat atentxe deitu dit hori. Zer gainera oso tonaliade desberdinak eman dizkiozu abesti batetikan, beste batera, eta nabari da hori behintzat. Hor, esan zuten bezala, bakoitzak berea eman du, eta nik beti esaten diet, egin zazue benetan eskatzen dizuenak. Kanta entzun, barneratu, eta zuek libreki espresatu behar duzuena. Esan dizuten bezala Maitanek ematen dion klasea impresionantea da. Eta Iñakik, bere era positiboan talaien beti perkusioa, beti pentsatzen dit. Venga, zoze berri zingo dugu. Venga, hau egin da dago, venga, zoze. Ezberdin egingo dugu. Horratik Maitanek esan du, Huelbako tambor bat daukala bordoi bat ematen dio, kanta batzutan dago, ematen dio zoze berezia, zer da. Eta aprobetxatu nahiko nuke esateko Josu Orbetirekin grabatu dugu, eta nik pentsatu nuen grabatu norekin bera perkusionista izan da, eta bera gita sensibilitate berezioi banekin berarekin egin bar genola gozta guztia hau lantzeko. Gu grabaketa oso errez, eraman genituen kantak nahiko landuta, baina gero erabat irekita, palintieserik gabe. Osa, ez duena ingo dugu. Eta probatu genituen idea gehienak baliozkoak izan ziren, eta horratikan atea dian nik uste, era oso natural batean denak dauke
freskotasuna eta interpretazioa. Aipatu duzu Josu Erbit eta iritsi nahi genuen, Drum Groove Studioan grabatu duzuela kontatzera. Bueno, diskoaren portadan ikusten den lan ederra unorena den segituan esango dizuegu, diskoa bera ere fisikoki izateak badu, balio erantsi bat, baina bertan irakur daiteke gainera nork hartu den parte diskoan, ze digitalki entzun da, goratzen du nik Xaberi galdetu nire dizu hor, klarinete badago, eta sokak, eta hau, eta beste, eta, bueno, diskoak argitzen ditu, Laia Dominguez ahotsa eta koruetan, Iñaki Letamendia perkusioan, Maitan Ezpeleta gitarra klasikoa, baxua eta koruan, eta Xabier Balberdek gitarra flamenkoa, akustikoa eta elektrikoa, baxua, buzukia eta sinteak grabatu ditu. Miren Balberdek jarri du poesia, Xabiren arrebak, eta hortik aurrera, bueno, musika eta hitzak Xabirenak dira, zentzuak baten eta bertan gitarra moldaketa Maitaneren berarena da, ama izan ala ez izanen ari moldaketa badago Xabi Zeberiok egina, Zuaitzaren ostoak kantuan klarinete antzun daiteke, Albaro Iborraren eskutik, eta argazkiak Aratze Elkororenak dira. Akuarelak Makajart bezala sinatu dituzue, euskal sortzaile bada, eta gainera akuarela hauek uste dut badutela gurean ere bigarren kafean beste momentu batean behar bezala landu eta aztertzeko nahikoa, eta grabaketa ekoizpena eta nahasketa Josu Erbitiren estudioan, Josu Erbitiren eskutik egin dituzue. Nolako izan da esperientzia hori estudioan, bakoitzarentzat, ze bakoitzak ere estudioko esperientzia ezberdinak izango zen dituzten lehenago, edo baterez, beraz, Laida, zugandik hasita nolako izan da estudiora iritsi eta Josurekin lanean aritzea. Nik eneukan esperientziaik egia esan, eta oso gustua, naiz, kistoneko harrera izan dut, denan partetik, Josukin baita hotxak lanitea gozada bat izan da, behi asko gusa ez ezkio eta koroetan eta lan asko indeu. Eta oso esperientzia politia izan da eta oso berria. Baina oso gusta lana da, lan asko da, baina oso gusta gelditu naiz. Zuretzat, Maitane? Bai, Laida komentatu duena, oso esperientzi polita. Gainera, uste Josuk daukala kriston sentsibilitatea. Eta lagundu digu pilo bat gauza berriak sartzeko diska, baina egia esan nahiko argi geneukan zer egin nahi genuen. Baina hori esperientzia oso polita eta gustora emaitzarekin. Azuretzat, Xabi? Izan zen astebeteko lana, astebete, 4 egunetan grabatu genuen ia dena, 5. eguna utzi genuen azkeneko detaiak egiteko, egunero 10 ordu hori bai, baina bakizu estudion sartzezea eta kontuatzezeako atxaldeko 8. Ze pasada, magia. Kantak gehienak toma baten grabatuta daude, interpretazioak zoragarria dira, eta bai... Batera aritu zinaten grabatzen edo banaka? Iñakik eta biok base oinarria grabatu genuen zuzeneko bakizu feeling hori lortzeko. Eta gero, Maitan bere gitarran zatiak, eta basuko grabaketa lanak erdi baratu genituen. Kantatzutan nahi nun Maitanek jotzea, bestatzuk nik nituen. Bai sonoridade aldetik eta bai ejekuzio aldetikan. Baina bestela oso arriskuntzan dena, eta alare ordua juten dira, Bai. Baten bitomatan oso ondo, venga, horrela guaz, oso ondo, venga. Eta denbora juten da. Bai. Eta ahotsetan, Laidak esan duen bezala, dago lan zoragarri bat. Bai, ahots printzipala, eta bai, 2. ahotsak, 3. ahotsak, kolo batzu daude, baina merezi duenak entzutea. Eta hortan adibidez, genekin Laidak emango zuela, baina nik egia esan oso pozita eta harrituta gatu nintzen zen, neska honek badauke ze barruan. Eskubritzen ari ziren, zu, Laida. Eta berdina, zaude lokalean, zehatzen, ahots badago, 2. ahotsa hola xingo dugu oso ondo. Gero estudien mikrofonoa jarri jozu, eta intzazu 3. melodia bat. Harmonia hau intzazu, eta egun gintezke hemen azte bete, 1000 melodia iten. Eta oso ondo hori esan. Bai ez Laida. Bai. Azkenean badakizunen ez, imaginatzen duzu harri bitxi badaukazula, baina konturatzen zarenean, hor pentsatzetik jakitera aldaketan dira dago, eta hortxe momentu ikustea izango da izugarria. Baina ez niretzako bai musikalki, bai instrumentazio guztia beti burun dauka, eta badakitze egin daiteken zegin dezaketen, baina hotxa nik ezin dut kantatu. Ni dauke, nola esango nizuke.
mesedez nahi mikrofonoa kendu, kantatzeko garaia. Hor, nik esan ditu, melodia hoxe da, eta esatiate, Ze melodia da hoi. Ez zaude zer kantatzen, horretikan abesten duen jendeari beti diot alako inbidi eta arridura bat, ze guai, ze politia. Gau, eta laida egin zuti gozu, eta gatzezea, osabalik, eta menolaxe, erorita. Ordu. Izan zen zoragarria estudioko lana laida egin zutea, Eta, bai. Ez. Bueno, eta bigarrengo hotxan baitaneko behin da, Bai. Beste oso batekin, beste tesituro batean, eta horrek bai ematen dio, zauze oso berezia, oso politiak bai maitan, Eskerrik asko. Eta Bizkaitarrez dago eginda, Kostatu zitzaidan hori. Bai, koroketa itekon, karo, desberdin hitz egiten deu. Zetak eta kontu zibil bergea. Koroak exigitzen du normalean, silabak eta azentuazioak eta oso antzekoak izatea, eta gira batek esea egiten badu, eta esek zeta egiten badu, eta hor batez ere aguduetan, eta reberrarekin hasten direla gauzak arraro izaten, ez? Bai, kostatu zitzaidan. Eta ipatugun estudio lan honetatik azaroan argitaratu zen arte, zenbat jenderekin elkarbanatu duzu, zenbat jendek entzun du primizian publiko izan aurretik. Edo ez ezue jende askorekin elkarbanatu eta izan da, entzungo dezue eta ikusiko dezue zer egin dugun. Jende gutxirekin, ez? Familia, lagunak. Zer denbora ez dugu, guk ustaiako azkeneko hasten grabatu genuen, baina edizio eta nasketa iraien hasi zan. Hor, iraien zehar nasketa egin zan, Xabi Zeberion arregloak izan zian urrin, justo denbora azkenen juniten da, bai erakutsi diozu jendeari, pixka jozeari zaleten, zer jende asko erizan, eta diskan loizko, eta dixaten lasai, ingo du. Baina jende gutxiri. Jo entzun zuen norbaitek hortikan, Gero, atentzia deitu dit, diskoa fisikoan hartzean, ez? Denbora guztien egera epatzen lau taldekide eta gero gondala jende asko atzean, baina diskoan agertzen da zure arreba 5. kide bezala. Eta gero bai txikigon agertzen direla kolaborazioak, baina kuriosa iruditu zait, sartu ez dutela 5. taldekide gisa. Zerbait bereziagatikan izan da, edo ez? Etortzen bazatu horrengo zuzeneko ikusiko duzu. Eta noiz horrengo zuzeneko hori, zeniko 28 ikusteko goa banuen, baina ezin izan nuen, Juan. Eta... udaletxekin gaude lanean, 29an, urtarriak 29, Aranburu joare hogian zehoze egiteko. Baiezkoa dauko agute, baina bueltakare dira fetxakin. Idea da, gure musika proiektua, matarako proiektu hau, Joseba Mercader, Tolosar artista handiarekin partekatzea. Artista urbanoa esango du, urtik garata gore badoa, ez? Nik ez dakit, nola klasifikatu Joseba zeda impresionantea. Hor, aurkeztu gonen udaletxeari proiektu konjunto bat, Josebaren obra esposizio aukitzeko Aranburu jauregian, eta inaugurazio egunen gu musikatua izatea, gu jotzea. Baiezko mandigute, betatzen datakin, ja 3 aldiz muitu digutela, baina berez 29 egiteko idea da. Eta, barkatu dinaki, berriro nire arreba zergatik, nire arreba diskan dauka momentu txiki bat, baina zuzenekoan dauzke agerraldi desente. Bera da, pixka bat, kontzientziaren ahotsak hitz egiten dizuenen, esaten dizuen harako gauzak, horren esplikazioak eta poesia batzuk beak desarrollatzen ditu, darreitu zuzenekoetan zehar. Horratikan, naiz eta diskan bakarkan momentu txoi dauke, ni bai ikusten dut taldeko parte. Ez dakit bai zirutxe zaien. Bai. Ez da enchufismo. Horria parecer. Bai, uste garbi geratu dela. Baduela ez, taldean alako arima puntu bat, eta sartu du zuzenekotarako juteko gogori ikusteko. A ber, bueno, ikusiko dugu ze pasatzen den zatik, egora gaudun bezala. Ez dira, gara jonenek. Bueno, akaso zuzeneko azari zaretela, berrez ere zuzenekoan ikusiko ditu. Ondo luta, Ondo lotu, bigarren kantuaren bilagoa, zen izango da, Laida? Izan ala ez izan. Hau, esan daiteke diskoko kantu puntakoa dela, ez dugu singela deitu nahi, baina akaso zuei ere gehien gustatzen zaizuen kantua, edo ez da bai da dozkazue talde barruan?
Bueno, nik uste pare bat single daudela, ez? Aurrekoa de lurra ez da jabego bat, jendai asko gustatu zaio, eta... Bai, bueno. Hortxe. Bueno, izan ala izan entzongo dugu. Badoaz. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Amaterra taldea eta bere kantua izan ala ez izan. Iraganeko mamua agertu zaizkizu bat behar badabia zambiltzan behar bada beti dituzu zain nor jasango
Hortxe, bigarren kantua gure elkarrizketa akustikoan, eta badatoz berriro elkarrizketaren azken txampari heltzeko, eta elkarrizketaren azken txampan daukazuena hirukote ez da makala, baina bere kabuz aurkezten den tartea datu. Sarraskia. Eta zorionekoak zeate Laida eta Maitan ez uste dut sarraskiari bereziki xabik heldu beharko diola. Zego jurik letrak hartu eta hortik tiraka egiten dituen bat galdera. Beraz, prestatu, Xabi. Prestatu. Prest. Beldurtu ingo da, gaixoa. A ber, barkatu, Sarraskia. Bai, egia da. Beldurtzeko egin genuen hau eta gero pena ematen didate gonbidatu. Eta gero goiu, koetxauak eta... Dai. Bueno, sarraskiak bizati edukiko ditu. Lehenengo... Bueno, esaldi batzuk hartu ditut, eta galdera bat botako dizut lehenengoarekin, eta beste esaldiekin ez dut galderarik egingo. Esaldiak bota eta zuk aipatuko didazu, ze transmititu nahi zenuen esaldi horiekin. Baina lehenengoarekin bai galdera bat egingo dizut. Ze, abestiak entzuten ari nintzela eta letrak irakurtzen ari nintzela, ikusi dut, adibidez, zentzuak bat abestian, ikusi zaitut lerro hauetan usaindet goxo zure esentzia, aipatzen dezula, eta gero zuaitzaren ostoak kantan, lore kolore usain zapore goxoak non nahi dantzan dabiltzala. Beraz, bietan aipatzen duzu usaina, eta ni jakin nahi nuke, ze usain den hain goxoa. Usain den goxoa, nire usai goxoena totea patatagin berria. Ala! Ze ona! Gure gonbidatek askotan jotzen dute gastronomiara, bai? Izan musikan, izan arte eszenikotan, eta bai? Abasko gustatu zait, eta orain beste galdetu nahi diet, zein da usain goxoa zuentzat? Egur usaina. Gitarra bezala. Ai! Nerean ikuste, gustoko ez dakit, baina naftalina usaina. Bai, Naftalina usaina gustatzen zaizu? Ona! Hau bai, erantzun... Berezia? Egia da, naftalinak baduela, zerbait bere kontra jokatu duena imaginario kolektiboan, ez? Eta da hizkuntza. Huelea naftalina da espresio bat oso ezkorra, oso aintzinako, eta askotan frankismoari heldutu zaiona, eta orduan usaina bera identifikatu baino ja horrekin lotura batzuk egiten ditugu, ez? Baino... Nei hitza gustatzen zait. Naftalina. Naftalina. Berai usaina. Izen bat izan ziteken? Eta nafta dituko zenioke. Naftali. Naftali? Ez. Iñakiz, zerbait esai duzu goi hori. Ez. Bale, galdera izan jakin mina naukelako usainaren kontuekin, baina orain bi esaldi botako izkizut, lehenengo bat eta gero beste, eta zuk esanea zergatik. Utopiaren melodraman oinak bustita zoaz. Hor norberak bera pentsa dezala. Baina nirea zergatikan Hamlet da. Azkenen gure buruari beti egiten dugun galdera izan ez izan. Melodrama bat askotan bizitza hartzen dugu drama bat baliz bezala. Hainbeste sufrimentu, hainbeste ezpal. Hor utoperen melodraman. Di pisantzen melodrama askotan dia utopiak buruan dozkagun. Hainbeste galdera, hainbeste... Hortik handi joa pixka bat. Ondo salbatuta, porque utzi izan balu, norberak interpreta dezala, pentsatuko non pixkatingo nun hola, como sentxazi izango zen. Eta aldiz gero garatu dunean, izan da, como... Atxaleko seiak gertu ditugut, azken kantua falta zaigu, beraz goiuri bixi. Azkeneko saldia. Poetak badakin noiz diren bihotz gardenak, maite minak baleki Augustiaren egia. Vale, politia baietz. Oso politia. Horregatik aukeratu dut. Azkenen zentzuak trilogia da. Trilogia hortan garatzen dudana da nik neure buruarekin bakarrizketa bat. Poetak badakin noiz diren bihotz gardenak. Osea, poeta zeu zeran noiz pentsatzen duzu. Ez maite minak baleki Augustiaren egira. Azkenen da bihotz bat dugu denok eta denok dugu sentikortasun bat. Hortik handi joa dena. Zentzuak da, zure buruarekin bakarrizketa bat. Ohorezko matrikula.
Baizue, irukote, hirugarren kantuaren bila egingo dugu agurra, eskerrak eman da, luzeago egon gintezkeen, eta luze ari gara hemen, baina egia da, baduela mamia amaterraren eta diskonek beraz entzule, gehiago jakiteko gogoz geratu bazara, galderak egitea baino diskoa bere kabuz entzun, eta zukutzea baino aukera oberik ez dago. Hala ere, gu beste kantutxo bat eskatuko diogu agurtu aurretik, zein izango da joko duzuen hirugarrena? Patxamama, eta hau ere lehen aipatu du Xabik, matarrarekin, eta lotura horren giroan badabilela. Beraz, mila esker, aurtarrileko amaierako kontzertu hori konfirmatzen den, eta zuzenen ikusteko aukera badaukagun, benetan gogoz geratu ginen 28ko aukera arekin, eta mila esker gurera etortzeagatik, Hiruroi. Mila esker zuei. Eskerrik asko beziki. Badoaz gure amatarrako lagunak, euren gune akustikora azken kantuaren bila. Bigarren kafearen lehen elkarrezita akustikoa amaitu eta agurtzeko Patxamama kantua. Nahi duzuenen eta eskerrik asko Hiruroi. Ahots batek erakutsi digu bidean nondik den. Hitzak eneki atondu ditu leun eta garden.
Keep calm and bigarren kafea.